Ekonomia hitzaren bidez, ondasunen, produkzioen, banaketaren eta erabileraren inguruan sortzen diren gizarte erlazioen multzoa adierazi nahi da. Aldi berean, ekonomia erlazio horiek aztertzen dituen zientzia izango litzateke. Sistema hitza erabiltzen denean, elkarren artean nolabait egituratuta dauden eta helburu jakin baduten ekintza eta prozesuen multzoari egiten zaio erreferentzia. Badakigu bada ekonomia zer den, baita sistema zer den ere. Horrela bada, esan genezake, ekonomia sistema helburu jakina duten gizarte erlazioek osatzen dutela. Ekonomiaren gaineko teoriak sistema baten bitartez gauzatzen dira. Horrela bada, ekonomia sistema gizartearen premiak ahalik eta hoberen asetzeko gizarteak berak sortutako ideien, arauen, prozeduren eta erakundeen antolakuntza berezia izango litzateke.